Bueno, Jose Azurmendiren azken liburua aurkeztu berri dugu, Europa bezain zaharra. Joseren 42. liburua. Eta berriro ere bueltatu da, berak sarritan ikertu duen gai batera. Nazioa eta nazionalismoaren sorrera eta eraikuntza. Oraingo honetan, Europako nazionalismoen sustrai kulturalak ikertzen ditu. Entzun izan dugu nazionalismoa bidaiatu sendatzen dela. Eta Josek liburu honekin dio, sendatu ez, bidaiatuz nazionalismoarekin egiten duzula topo. Nazionalismoa estatua bera bezain unibertsala. 10 kapituluko liburu bat osatu du, eta kapitulu horietan nazio, komunitate desberdinen oinarrizko gai edo motibo kulturalak aztertu ditu, katedral gotikoen eraikuntzatik hasi, Shakespearen irakurketa bixi batekin jarraitu, Tazito eta germanismoa, halako gaiak aztertu ditu, beti ere Erdi Aro amaiera eta modernitate hasiera errenazimentu garaira mugatuta. Eta hain justu horra jotzen du, defendatu nahi duelako gaur egun nazioaren edo komunitateen imaginazio prozesua ondo ulertu nahi bada, funtsezkoa dela nazionalismo klasiko 19. mendeko hori baino ikuspegi zabalago bat izatea, eta Erdi Aroko eta errenazimentuko topikoak, motibo kultural horiek gaur egun ere bilatzea.